Bai, bueno, lehenengo eskerrik asko IMH-ri sari honengatik. Esan duzun bezala, bueno, urte askotako lan esfortzua izan da, eta, bueno, ez da erresa izan. Bueno, nire hasierak IMH-en ez iran oso onak izan, egia esan, netorren pixkat, bueno, garai txar batzuetatik, eta, bueno, garbi naukan ez nuela nahi ez batxillergorik egitea, ez unibertsitatera jun, lanean nahi nuan hasi, eta hortarako banakian lehenengo formakuntza txiki bat edo egin beharko nuala. Hemen IMH eukit algoi barren, lehenengo erdi mailan hasi nintzen, baina mantenimenduan. Hor gauzak ez iran urten ni pentsatzen nuan bezala, eta nahiko geizki junzan gauza, azterketa asko gainditu gabe, proiektuak erdizka, eta azkenian kurtso bukaera iritsi izan, da gainditu gabe, kanporatu egin zidaten. Ze pasatu zen? Berriz ere, hasiera batean hauan, berriz ere ez nakian zer egin, baina garbi naukan formakuntza bat edo lanera urtetzeko formakuntza txiki bat edo zerbait beharko nukela. Eta, beste aukera naukan, erdi mailako mekanizatua egiteko, eta bertan sartu nintzen. Egia da, segituan konturatu nintzala, pixkat nire mundua edo gustokan aukala, eta, segituan emaitzak ere, segituan reflegatu zian. Eta, lehenengo urtea oso ondo juntzan, da gero, bigarren urte hasieran, kurtso hasieran, eskaini zidaten beriztain mekanizatuan, arratzaldetan behar zuten jendea lanerako, eta ea nahi nuan arratzaldetan jutea. Eta baiezkoa esan nien, da, ikusita hemen ikasten nuana, eta arratzaldeanan, gustora nagoan, eta ikusi nuen, gustokoa zala niretzat. Eta pozik, eta, kurtsoa bukatzear zegoala, praktikak nunbaiten egin behar nituen, da, enpresarekin hitz egin nuan, da, bertan egiteko aukera naukan, eta baiezkoa esan zidaten. Eta, praktikak han egin nituen, eta praktika bukatu eta segituan eskaini zidaten kontratu finko bat, eta orain arte, bertan 18 urte pasatu dira, orain dela 4 urtetik zuzendaritza edo gerentzia eskaini zidaten, eta enpresa orain nik eramaten dut. Eta poliki-poliki hor txegoaz, esan, azkenian lanarekin eta esfortzuarekin aurrera edo zer gauza aldozu elortu. Baina egia da, jarrera derrigorrezkoa dela, Jonek esan duen bezala jarrera egoki bat, bestela lanerako ezin da. Eta, nire kasu hau da, ez dakit pixkat kurioso edo, ez dakit da, baina, igual ez da izaten normalena, formakuntza gabe edo, jendea gora iristea, baina, lana eginez eta, enpresan konfiatzen eta enpresa zutan ere konfiatzen, edo zer gauza lortu leike. Eta, eta bestela, zorionak zueri ere bai, eta animo danei lan munduan urtetzen zeraten guztioi, animo eta badakizue lan eta lan.